Gaueko 11:14 beste porrot bat Sanserentzat, gaurko kasuan Racingen aurka jokatu du Sardinero futbol zelaian bigarren mailako 12. jardunaldiko norgehiagoka eta Jonan Sotegirenek 1-0 galdu dute eta honen bestez sailkapenaren zuloan jarraitzen dute. Gogora ezagun aurreko jardunaldian batetik Racingek kopa jokatu zuten Santanderrekoek, kasu honetan 4-4 irabazi zioten Logroñesi eta Sansek berriz joan den astean galdu egin zuen Burgosen aurka, beraz bi taldeak dinamika desberdinean iritsi dira eta Jose Alberto Lópezek eta Jon Ansotegik honako 11ko hauen aldeko apustua egin dute 4-3 bateko sistema ezarri du Racingeko entrenatzaileak, ezkieta izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Mantillak kapitainak jokatu du eskuinaldetik, Mario García ezkerraldetik, Pablo Ramón eta Facu González izan dira atzealdearen erdialdean, Gueye eta Puerta zelai erdian, Peio Canalese jokatu du erdi puntan, eskuinaldetik Andres Martin izan da, ezkerraldetik Inigo Vicente eta goian Jeremy. Sanse berriz, lau biko sistemarekin irten da, Aitor Fraga izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Garrok jokatu du eskuinaldetik, Baldak ezkerraldetik, Kita eta Beitia kapitaina izan dira atzealdearen erdialdean, lauko lerroa, Euskarri bikoitza osatu dute Karbonelek eta Gorka Gorosabelek, erdipuntan Astiazaran izan da eta goian eskuinaldetik Dani Diaz ezkerraldetik Alex Martxal eta goian Gorka Carrera. Partida hasiera ona izan da Sanseren aldetik, behar bada baloiaren jabetza ez dute izan Jonan Sotegirenek, baina badakigu gaur egun eta Sanse bezalako talde batentzat oso zaila izan ohi da baloia edukitzea bigarren maila bezalako kategoria batean, baina horren ondorioz presioan askoz ere lan gehiago egiten dute eta gaurkoan esan daiteke lan bikaina egin dutela, batez ere partida hasiera horretan ikusi dugu gozez joan direla bai Gorka Carrera bai Astiazaran denak, baina Racingeko atzealdeak ongi eutsi dio, Realak Sansek pare bat mehatxu edo izan ditu, baina asmatu gabe, baloirik gabe egon badira ere eroso ikusi dugu Sanse, Racingi komeriak sortuz baloi hori ateratzeko, baina 27. minutuan askotan gertatzen ari zaio hau Sanseri eta normala da, talde gaztea da, denak oso gazteak dira, ez normalean bigarren mailan kontrastatutako taldeak izaten dira, batzuk gazteak izaten dira, baina veteranoek ere jokatzen dute, Sanseren kasuan denak oso gazteak dira eta atzealdean izaten dituzten akats horiek normalak dira hain batean eta gaurko kasuan Jon Baldak ez du ongi urrundu buruz baloia area barruan eta Peio Canalesi aldaratzea iritsi zaionean Atletiketik utzita dagoen jokalari bizkaitarrak gola egin du eta honen bestez Racing markagailuan aurretik ipini du, Sanserentzat maldangora ipini da norgehiagoka, badakigu zenbat kostatzen den bai lehen mailan bai bigarren mailan orokorrean futbolean markagailuari buelta ematea, are gehiago Racing liderraren aurka jokatzen duzunean eta pixkanaka aurrera egin dute Sansekoek eta 39. minutuan epaileak balio gabe utzi du jokoz kanpoko baten ondorioz Mantillaren gola, egia esan hor Sanserentzat albiste oso onak izan dira, bigarren gol horrek jada erabat hilda utziko baitzukeen Gipuzkoako taldea, baina epaileak balio gabe utzi duenez, oraindik ere beste bala bat geratzen zitzaion Sanseri, eta lehen zatia horrelaxe amaitu da, ez? Behar bada Sanseren golaren ostean Racingek Racingen golaren ostean Santanderrekoek are kontrol gehiago izan dute, norgehiagokan zehar, eta Sanseri askoz ere gehiago defentsan aritzea egokitu zaio, batez ere garrantzitsua zelako bigarren zatia iritsi aurretik ez, bigarren gol hori ez jasotzea. 53. minutuan kendu du Dani Diaz, min hartu du Karranpak torri zaizkio,
Eta bigarren zati horretan, lehenengoaren antzeko gidoia edo ikusi dugu, ez? Racing baloia ukitzen, eroso zeuden, baloiarekin, zelai erdian, guztiak, gero gainera egaletako jokalariekin, ez? Badakitelako Sansek asko sufritzen duela egaletan, bai baldari eta baita Garrori ere ikeragarri sufritu arazi diete, eta, Dani Diaz kendu du Oxien sartzeko, Dani Diazek ez du bere eguna izan, baloi asko iritsi zaizkio, baina area zapaltzeko beta ez du izan, askotan zelai erdiaren marra horretatik ibili behar izan du, ez da jokalari altua, horren ondorioz, askotan Racingeko jokalariek ere nagusitasun hori nabarmen xamar erakutsi dute, eta azkenerako mina hartuta eta Oxien atera da, fisiko gehiago duen jokalaria, altuagoa da Oxien, eta hor saiatu da min egiten aukera oso garbi bat ere izan du, ezkietaren aurrean hor bakarri geratu dena Fakuri posizioa ondo irabaziz, baina baloia kanpora joan zaio eta ondorioz hori ezerezean geratu da jokaldi hori. Hala ere, Oxien jokalari oso interesgarria da, lehen partidan gola egin zuen, baina orokorrean sekulako fisikoa abiadura ematen dio Sanseri eta Ansotegirentzat oso jokalari garrantzitsua. Minutuak aurrera joan ala Racingek dominatzen jarraitzen zuen, gainera askotan kontraerasoetan ere harrapatu du Sanse, baina egia da Sanserentzat ere albiste ona zela Racing zehaztasun handirik gabe zebilela, eta Racing zehaztasun handirik gabe ibiltzea beti ematen dizu ez, kontraerasoren batean edo ez usteko jokaldiren batean min egiteko aukera, baina kasu honetan ez da halakorik gertatu. Eta, 76. Minutuan Mantilla kendu eta Michelin sartu du, Mantillak txartel horia ikusi du, jada oso berotuta zegoen Racingeko kapitaina, eta ondorioz Lopezek aldatzea erabaki du, egal eskuinalde horretatik batez ere erasoan mina egin du, gainera gola egin du naiz eta balio gabe utzi dioten, orokorrean entxufatuta ikusi dugu Mantilla, eta Michelin atera denean ere, atzeko egonkortasun horri utzi dio Racingek, eta ez dute asko sufritu, egia esan. 76. Minutuan baita ere Gorka Gorosabel eta Martxal kendu ditu Ansotegik, Gorka Gorosabelek zelai erdian presentzia handia izan du, presentzia handia izaten ari da denboraldi osoan zehar, Euskarri bikoitz horretan jokatzen du Toni Carbonelekin batera, baina egia da Toni Carbonelek beti bere postua gehixeago atzeratzen duen, ez batez ere Sansek baloia atzetik atera nahi duenean, Gorka Gorosabel hor zelai erdiko erreferentzia bakar moduan geratzen dela, eta apur bat bere gandik, ez bere oinetatik pasatzen da Sanseren erasoko joko hori, alde batera edo bestera egaletara zabaltzerako une hori, eta gaurkoan Racingeko jokalariak oso gainean izan ditu, zelai erdian zerbaitegatik dira liderrak noski Kantabriakoak, eta gaurkoan ez da bat ere partida erreza izan Gorka Gorosabelentzat, eta Martxal ez du ikusi, ez da agertu ere egin, Realak gehiago Sansek gehiago eraman nahi izan du Dani Diazen egaletik jokoa, eta Martxal apenas ikusi dugu, ez du aukerarik izan, eta beti ez dago agertzerik ez, eta Zeizabarrena eta Mari Ezkurrena irten dira, biek ala biek euren minutuak izan dituzte, Zeizabarrenak kasu honetan zelai erdi horretan esan dugu Racing askoz ere gehiago izan dela, eta hori nabaritu da zelaian partida osoan zehar, eta apur bat txiki geratu da, eta Arkaiz Mari Ezkurrenak aurre aldean hor izan du aukeraren bat edo beste, saiatu da jokoa aldatzen, bere fisiko hori baliatzen, baina ez du lortu inondik inora ere. Minutuak aurrera joan ala Sanseri ere demora agortzen ari zitzaion, Inigo Vicente eta gehiek kendu ditu Racingek, gehiek partida oso ona egin du, zelai erdi horretan funtsezko jokalaria izan da, gainera aurrera ere egin du, eta Inigo Vicentek beste horren beste, berak ere gola egin du, baina kasu honetan ez da balio gabe utzi du horre epaileak, eta Marko Sangali eta Sainz Maza irten dira, biek ala biek euren minutuak izan dituzte, baina jada pixkanaka Racing ere atzean sartzen ari zen, jada bazekien ez, Sansek gora egin behar zuela derrigor, eta horregatik
blokea zentzu osoz atzealde horretan mantentzen saiatu dira, ez atzean autobus basartuz, baina bai atzealdean mantentzen, eta gero kontraerasoetan ateratzeko, eta horregatik atera dituzte bai Sainz Maza eta bai Marko Sangali, baina ez dute lortu, euren minutu horietan golik edo arriskurik sortzea, eta 89. minutuan Sydney atera du Toni Carbonellen ordez, Toni Carbonellek beste behin ere partida bikaina egin du, oso jokalari garrantzitsua da urrekoan, gainera lotu zuen Realak kontratu berritze horrekin, eta benetan albiste pozgarria izan zen, eta Sydney atera da, Antsotegiren taldeak zerbait egin beharra zeukan, baina ja da berandu zen, 90. minutuan Andres Martin eta Jeremy kendu ditu, Jeremy partida bikaina jokatu du, fisiko handia duen jokalaria da, Racingeko bederatzia, eta Villalibre eta Javi Castro atera dira, horixe. Azken minutu horiek jokatzera, eta azkenerako, horixe. Bat eta huts, Racing garaie, eta une honetan, Racing 25 punturekin lider da, sailkapenean, Sansek berriz 20. postuan jarraituko du, baina gogoratu behar dugu Sansek gainontzeko taldeek baino partida bat gutxiago izango duela jardunaldi hau amaitzean, izan ere, asteazkenean, joan den astean, bertan behera geratu zen Hueskaren aurkako norgehiagoka hori jokatu beharko baitu arratsaldeko 8etan Anoetan. Beraz, horre apur bat erreferentziaren bat edo hartu ahalko du Sanseren inguruan, ea zer gertatzen den. Racingek bat, Sansek huts, Sardinero futbol zelaian.